Aucha.info. Kontua da hemen labeko delegatua den langileoneri, ba bertze behin ere Artzelonen ikus dugun bezala azkenko garaitan, ba nolapateko jazarpena bada labeko afiliatuenganako eta bueno, kasu honetan makina batin non lankide batek alde egin bar izan zuen, arrazoi personalangatikan, makina hortan gelditu zen langile bat gutxiokin, eta ziren bermatzen segurtasun neurri nahikoak gelditzen ziren langile kopurarekin bertan lan egin ahal izateko. Postu hori hutsa gelditu zenez, saiatu ziren makinan bertan lan egiten ari zen bertze langile bat postu hori betetzia, baina noski langile horrek betetzen ari zen postua hutsa gelditzen zen. Ekartzuten bertze langile bat postu hori bete ahal izateko, baina ez du nahiko formakuntza, eta bueno, ulertzen zen langile hori ere egonta ere ez zela bermatzen segurtasun neurri nahikoak. Orduan, nola biharrezkoak ziren langile kopuru horiek segitu ahal izateko, pues ez zen objetiboki jarraitzen ahal lanin makina hortan, eta gelditu behar izan du zen. Enpresak argudiatzen duna, sanzio hori paratu ahal izateko da, langile honek enkargatuk errandako agindu zuzen bat ez zula bete, gezurra delikan, ez zen inongo agindu zuzenikan egon, bakarrikan izan zen objetiboki langile kopuru horrekin ez zela martxan jarraitzen ahal makina hortan, eta objetiboki ez zen ez egiten ahal, ez zen egin, ez zen inongo momentun egon inongo agindurikan, eta bueno, beren argumentazioa hortikan joaki da, gezurran bitartez jarritako hori zigorra da, eta bueno, uretzen dugu jazarpena horreri erantzuten diola, eta horregatik gaude hemen salatzen, jazarpen horre eta gezurrez egindako sanzio.